Hoien arten idazlanei buruz, Michelenak zera zioen. Asmo berezi batekin ari da, era herrikoiak saiestuz eta poesia landua egin nahian, zein neurrien bidez, zein kontzeptuen bidez, zein alusio edo zehar esanen bidez. Ibon Sarasolak bere aldetik zera zioen. Gaurko joera, haren poemen balioa ez estimatzea izanik ere, esan beharra dago, haren konbentzio joera eta artifizialkeriaren azpian, benetako lorpen poetikoak aurki ditzakegula. Jon Juaristik berriz zera dio. Bere garaiko idazleen artean bakarra izan zen literaturari buruzko izaeraz eta ofizioaz jabetu zena. Horra hor hainbat iritzi hausnarketarako. Entzun olerkia eta zuek erabaki. Amets alegia, diet nik entzuna, ematen duzula zure edertasuna, honez diritzozunari tarteko apur baten sari. Lau urte da, zuri beti jarraikiz, igatzen naizela, bai, zerbitzu egitez, ez teiari gertatzea da erretan igatzea. Ez duzu zerruka, zarela hogen duru, ez zerra arraitamen nahi azakuru, ez da maitezko gauzetan, aurren bortxa aliginetan. Egun denez aiz jaio gaztaina, eder da neskato onaren zeregina. Edo jaio eta berehala hila aiz, inar bezala. Onartze truke huts alaba ezkontzea, ez da hori ezkontze, baina da saltzea. Haren erosle senarrak zer merezi luke, adarrak. Ikus jende honek, ikusen epena, altxatzen didate nik nuen maiteena. Urren urte nuenean, aurdak usaturrunean. Gau egun, goiz arrats, edate jatean, ibiltze gelditze jeikitze dezatean, zutaz dizut pentsamendu, neure penen luzamendu.